Josenea Energia da Grupo Josenea adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa txipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez-etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen di jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Prinsipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Prinsipioz egun bat, bi egunetako hortan moldatzen gaugi. Hementxe gaude Xabierrekin, lehendabiziko parte hartzaileak hemen heldu dire. Orain, zer egiten ari zarete zehazki? Hemen ikusten duzuen bezala parte hartzaileak tortzen dire lehenik egiten dute paper kontuek eta gero egiten dute kotxen azterketa txiki bet eta gero denak behin azterketa ipastute biltzen dire autobusiek. Eta hor egoten da momentu bet, gidari guztiek eta egoten dire solasean bere haien artean. Eta gero ipastuta ondoan, gaten dire, ibilbidera gaten dire. Eta han iten dute beraiek aldaketa txiki betzok, eta bi terdietan hasiko zen igoera. Zenbat parte hartzaile espero dituzue eta ikusten duzu heldu direla? Aurten azkenean mantxo hasi zen parte hartzaileen zerrenda, baina azkenean 40 parte hartzailetara iritsi gara eta arraskonten gaude. Beraz, lehenbizikoik bi proba izaten dire, ez? Lehenbizikoik proba bezala eta gero kompetizioa. Hoide, zuk erran bezala hasieran izaten dire lehenbiziko bi goerak entrenamendu bezala eta gero azkeneko biek dire ofizialak, denbora hartzen dena. Eta gero 4 hiletai kontatzen da denbora hoberena. Hemen orain, zer egiten dute? Erraten duzu, pixko bat dena prestatu, autoa prestatu? Hemen pastuarra dute orain azterketa tekniko bat. Eta gero erranduten bezala berek aldatzen dute igual euri egiten badu edo zirrikek edo aldatzen aldute.
eta guti gehiago, bai. Ederki, mil esker, Xabier, eta Vale. dena ongi atera dadila. Vale, mil esker zuei. Aio. Egunon, Joseba, hemen proba teknikoa, zer da zehazki begiratzen duzuena? Hemen begiratzen da kotxe bakoitzaren karakteristika, dena aurten bisetu ez kotxean bisetu, eta gero begiratzen da seguridadeko elementuak, eta asientoak eta ez egote kaduketuek eta olako gauzek, gehien bat seguridadea eta kotxe bakoitzan prestakuntza. Arrasongi, bale, mil esker. Viste tú también, ¿no? Sí, ¿no? No, y aparte que ya el año pasado o hace dos ya te habíamos visto en un... Erresa edo zaila da hau gidatzea.
utzi bizela etxek suertezkio. Martín!
Josenea Energia da Grupo Josenean adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta, azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru honetan, Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai, lanean aitzen dira mendian, kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere, oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web orri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Printzipioz lotzen zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta handiak, denak ondi guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako hortan moldatzen gaugi.